Eta gero, kasureko orduan eskola nazionalak esaten genduen, ez da? Eskola publikoako irakasleekaz eta hartu emonik eta aukiten zenduen, eurekaz... Hori, era partikularrean aukiten genduen. Ostantzean ez genduen aukiten askorik. Era partikularrean bai. Edo ikastalara maten batzen zinen. Gehiago, orain, lehen baino. Ikastetxe moduen, oin uste horrela zino gehiago dauela. Zergatik ze proiektu amankun batzutauz, agenda goeta bat, edo Santaga egune koordinetan da, edo Oñateri egune koordinetan da, holako gauzek edo egiten bada Mungiatik ikastolara bizikleta eguna, bizikletan umeak hasta koordinetan zara, edo euskera eguna, edo korrika eguna, horretan danatan koordinatzen gara.